The grand victory in Vitoria is surprise for you? Yeah, big surprise. It was actually we're working for Alan Davis today, so I found that I just had a gap in one of the corners and decided to go for it. But yeah, very happy. Biggest win of my career. You are the winner, the second place to Alan Davis. For Green Edge today was, we had the guys working to bring the break back, so the team did a great job, and for us to come with first and second is a great moment for Green Edge, and in the first year with the team, so we've had a great start. Thank you and congratulations. Thank you very much. Ba, Daryl Impey esan duena, ezustekoa izan dela berarentzat ere, Alan Davisentzat lan egin duela, eta sekulako denboraldia burutzen ari direla eta sekulako garaipena lortu duela hementxe Gasteizen. Eta gurekin dugu baita ere orain Gorka Izagirre, Euskaltel Euskadiko txirrindularia. Arratsalde on, Gorka. Arratsalde on, bai. Atzo esprina sartu zinen, 8. postua lortu zenuen. Gaur nola joan da eguna zuretzat? Bueno, egun egia esan, nahiko lasai, ez? Ihesaldi egin da eta bueno, gu ez genduken inongo erresponsabilidaderik hartu beharrik eta gero Juanjo jarri da hor tiraka, baina bueno, gehien bat mantentze lanak egiten, ez? Eta saiatu gara gero hor sprint sartzen, baina itxita gelditu naiz eta ezin izan da eta hortxe. Eta bihar, une garrantzitsua, Arrate. Bai, ez, une erabakigarritako bat eta taldea nik uste dut ondo daula, gogotsu, eta nik uste gai gehala ondo egiteko, beraz, gauzak ondo egiten ditun. Ba, eskerrik asko eta ia hala den. Bale, bai. Bai, bihar beste etapa badu Euskaltel Euskadik. Gaurkoarekin eta atzokoarekin zerikusirik ez duen etapa izango da biharkoa. Sailkapen nagusia lehiatu nahi duten gizonentzat. Bai. Aurrera, Alfontxo. Gurekin dugu Juanma Garate. Bueno, Juanma, arratsaldeon. ¿Cómo ha ido para el Rabobank esta etapa? Bueno, ha ido un poco sobre lo previsto, ¿no? Pensábamos que más de 5 corredores en fuga podía ser una etapa en la cual igual costaría echar abajo la escapada y han sido 5, ha costado y al final nos hemos jugado el sprint con Michael Matthews y nos han anticipado. Eso es, teníais la baza de Michael Matthews, pero os ha sorprendido Daryl Impey, a todos. Sí, sí, ha sorprendido desde luego que la llegada, tenía su historia también, ¿no? Y era propicio para un movimiento así, ¿no? Pero ya el grupo no era muy numeroso en el delante y no había grandes equipos para controlar la carrera en ese último kilómetro. Y mañana Arrate, no sé qué baza jugaréis vosotros, Kruijswijk, Gesink. A Gesink no está bien, nos vamos a jugar la base de Kruijswijk y Mollema. Yo creo que son los dos corredores del equipo que más en forma están ahora mismo y poco a poco. Yo creo que a partir de mañana ya empezamos a delinear un poco la clasificación. Vale, ba, eskerrik asko. Venga, zuri.